Etzi, igande goizen, behatzitan irteria matentziko zehai, maratoiai, eta 10 herritan ateratzen ditu juniorreko neskamutil gaztek. Eta hori izaten dek, eta juniorrak zeukeu mugatuta 100 partaidetza. Normalen ez dugu iristen, baina hori ditzitu. 80, 60, 70, hori ditzitu. Eta gero ja maratoia den beste historia. Hor zeukeu mugatuta 500 lagunera, 500 lagun dorsal horietatik 225 juten ditu zozketara. Erdiak zozketa orduan. Bai, horiek. Erdi eskax. Bueno, egualdak, erdi hori. Eta gero 125 dorsal izatetuk aurreko 2 edizioetan euki dituen demoraik onenak egin dutenan, dago reservatzen diagun pixkat nolabait promozionatuz kalidadea, ez da. Eta gero beste dana ditu, kompromiso internazionalak, patrozinadorek, eta hor jute ditu, osau arte bosteune. Zer gertatzen dek? Adibidez, aurten ez diauen ez zozketarik, eta ez izen emateko behin. Zergatik, 2020ako, izen ematea indazioan da zozketa ere bai, pandemia sortu zen. Orduan egin dieunadek, emaitza haiek mantendu, aurtengo 2020 garen. Justu egun urteotan tokatu zaik, eta guain berri zozketa guain tokatu ez, eta ni! Orduan, claro, behin tokauko, eta orduan, korrikaitiko modu ez izateare, txikoan, egoki eruitzen. Eta orduan, hori ingen duan, eta esan diatena. Eta horra, baina diz, zenba jende apuntatzea hor? Zenba jende dago lista hortan? Gio eta gehiago, urteo gehiago eta gehiago, nola dijo historia? Bai. Izen emateko epea, izaten dek, urtarrileko bigarren 15. 15-etik, 2008ko urten, 10.000 bosteun lagun. 10.000 bosteun, orduan, 10.000 kanpoan gelditzeitu. Bai, ama. Inberko, ez da, Beasaina eskorri, Salvatierra eskorri, danak inberko, ja danak betetzeko. Eta gaina kontu neuki, ez diela bosteun, baizik, 225 dorsaletako zozketatzen dira. Eta guk egiten deuna, aurreneko aldiz, izena ematen deuna, zenbaki bat hartzen zio zozketan, ez da? Baina, jende asko zio, damaltzen urte, izena ematen, zazpi, 8, 10, gehiore bai urte. Orduan, pixkat, erai emateko aukera gehizio, egiten diagunadek, zenbakik, zenbait urte, eta izena mandon, hainbeste zenbaki. Baina horrek... Orduan zazpi urtetan, baina ez du nahi esan tokatu ingo zaizunik. Ez, eta horrek gaina beste arazo batzukik. 2.000, osea, 10.000 laun dituk, baina zenbakik, 225 dorsaletako igol ditu, 200.000. Zati, biderkatzen hasi horde, batek 5 zenbaki, bestek 8 zenbaki, pentsau noan jokute izan. Orduan zenbakiak, osea, 10.000 partaide zaudek, baina zenbakiak askoz gehiago zaudek. Gabonetako loteria tokatzea gaztia. Ai, ama. Baina, latzaek, nola hasiaken, eta nola pixkanaka, eta noaino iritsi dan, Noaino iritsi dan, ze potentzia hartu du. Eta ia mundu guztian nahi du bertan, ez da? Bueno, mendila azterketetan ibiltzen jendek eta pixka, da, hemengo ikurra da, ez da, hemen. Bai, kurioso, agobatzen, fundan udan, emaztea eta biojomindian Dolomita eta abuztun, egun batzu pasatzea, bizka eta pandemia santu botat igesi iten duan da. Oindio gobatzen, hotelea jugun da, harrerako batzen. Haber, nongo ginen, datuk eta hartzen da zera, Zehamako, gamen Espaini. Zehamako? Jode, behitu zerean, baina hola aluzinauta bezala ez da posible. Zehama izkorri. Bai, no? Ze, ona. Eta